3 urte, 129 kontzertu eta 40.000 kilometro inguru errepidean. 2008an kaleratu genuen gure lehen kanta, eta azken 3 urte hauek herriz-herri kontzertuak eskaintzen pasatu ditugu. Gure ametsik gozoenetan ere, irudikatu ez genituen bizipenak bizitzen ari gara. Eta esperientzia honek indarrez betetzen gaitu aurrera egiteko. Gure kantuekin Euskal Herriko mugak gaindituko ditugu. Eta ilusioz gainezka gaude, atzerrian gure proiektua defendatu eta euskara 4 haizetara zabaltzeko. Hau, hasi besterik ez da egin. Bagoaz Japonera. Umbre! Ostia, ikusten duzte gure kartelaian jarri jezaude, Gabon esateko, konbanua. Dantzan jartzeko jendia, mina odoteku da zai. Soinu frogan geunden da, atera da de repente bitxido txiki bat. Zer bitxoi? Siendo una cultura tan pequeña, yo creo que eso tiene algo que nos diferencia de todo el mundo. Oraindik ezin dugu furgoneta bat alokatu. Orduan, hiri handietan behintzat, horrela ibili beharko gara. Oraindik ez da jo sartu, igual sarrerekin arazoren bat, edo mobiaren bat igual. Gururego. Zazpi lagunek osatuko dugu Japoniako bira. Hementxe nauzue, ni neu, Tom. Amonaren etxeko piano zaharrak piztu zuen nire musikarekiko grina. Lehen guzuak oparitutako gitarrak eman zidan pasioa. Eta orain, bulegoko abeslari eta konposatzailea izateak sortzen dit zirrara. Xabi, txiki-txikitatik musikari izatearekin amesten zuen gaztea. Langile nekaezina, aurrera egiteko gogoz eta indartsu beti. Ambizioz betetako bateri jolea. Ruben, Britpop musika inglesaren zale amorratua. Urteetan nagusiena izan arren, bizitasunez betea eta arimaz gazteena. G. Hainbat proiektutan ibilbide oparoa duen baxu jotzaile aparta. Iban, teklen benetako maisua. Musika barru-barruan bizi duen piano jolea. Fermin, belarri zorrotzez gure musikaren soinua mimatzen duena. Eta Joseba, gure manaierra. Bulegoren abentura guzti honetan ezinbesteko pieza. Oinak lurrean izanik ere, ametsak egi bihurtzeko etengabe lan egiten duen. Abentura astera doa. Ia 24 orduko hegaldian, bagoaz Japonera. Abu Dhabira iritsita, egin dugu bidearen erdia. Hurrengo helmuga, Osaka. Gu iritsi gara, baina kontzertuak emateko beharrezkoak ditugun instrumentuen arrastorik ez. Bartzelonan da, pianoa. Bi gitarra elektriko, gitarra akustikoa, baju eta teklaue, estila jau, beste ekipak egin batea. Osaka, Japoniako 3. hiririk handiena da. Bertan emango ditugu, bira honetako kontzertu erdiak. Gainerakoak, Kobe eta Kyoto hirietan izango dira. Gure musika zabaltzeko helburuarekin etorri gara Japonera. Bulegoren proiektua sendotu eta harremanak egitera. Biharko kontzerturako ordea, instrumentuak beharrezkoak ditugu. Eta momentuz ez dira iritsi. Beraz, Osakako bazterrak ezagutzeaz gain, musika instrumentuen denda baten bila hasi beharra daukagu. Iristen ez badira ere. Hemen bulegotarrak en su puta salsa.
Bueno, nik uste bulego sortu zala, gauze natural bat bezala, ez? Betidanik izan geha musikeruek, musikazaliek, eta ixe betidanik izan geha musikagileek, edo beti gustau izan zaigu talde bat sortzie edo musikieki eta... Bakoitze mila historiken ibili izen da behan rekorrido musikal hontan zier. Ni uste lehenengo kontzertu nino etzula pentsatzen gaur hemen Japonen ongo inenik jotzen. Egixe da, amestu ite genula. Nik uste bi faktore puntau diela bulegon, ez? Alde batetik lana. Lana tope. Pasixukin lana ikie, bai. ilusio handiz. Eta beste faktoreat, suerte asko euki deula azkenien, gauzek pasaudien bezala pasaudielako, ez? Kantuekin jakin izen deulako konektatzen jendiekin. Generazio ezberdineko jende askokin konektatu hau. Bai. Eta horrek emantziuk, gehon jutegan lekota, plazak beteta ikustie, aretu beteta ikustie. Eta ni uste horrekea, albidetzeula gaur hemen neotie. Nahet esan mugaik ez jartzie, kristelesko zapasek puskatzeko gogori eukitzie. Sekulako harridura sortu digu Japonek. Gure aldean ohitura ezberdinak zituztela entzunda genuen, baina bertatik bertara ikustea oso deigarria izaten ari da. Bertako zaporeak dastatzen ere hasi gara. Menuetako letra japoniarrak itzultzen nahiko alan badugu ere. Hasiera baten esan baziguen 2023en egongo ginekela Osakan gure kantu jotzen, gure proiektu defenditzen, ez genuela inok sinistuko eta nik uste hori gauze harra da. Garbi dago, bizitzera goazen kultur trukea, zinez izango dela interesgarria. Gure helburu da alik eta urrutina aiatzie gure proiektuekin, alik eta urrutina aiatzie gure hizkuntziekin. Euskeraz kantaiez, Japonea etorri gaitu, eta euskerikin bide luzin lehikela hondik gene. Nik uste importanti dela, ez? Euskerik dauken garrantzitsei guztie, ze privilegia gehan olako hizkuntze baten jabe izateatik, olako hizkuntza gure hautan eukitzeatik. Eta gaur egungo mundo globalizau hontan ez, dana ainantzeku edana, olako balixoa ondixea dauken gauzeala, eta bulegon badaukeu kostiente altxor txiki hori daukeula, eta horrekin gu ez, alik eta urrutina. Hala! Iritsi da lehenengo kontzertuaren eguna. Eta zorionez, gitarrak behintzat garaiz iritsi dira. Gaur gertauzaguna izen da, espero genitula instrumentuanak iristie, eta bi gitarra bakarrik iritsi zaizkiu, eta teklau eta bajue falta zaizku. Espero deuna atzaldi nahi atzie. Ordubete inguru dugu Kiotora, eta dagoeneko metroa eta trena hartu beharra dauzkagu garaiz iristeko. Kezkatuta goaz. Gure basua eta teklatuak aireporturen batean desagertuta jarraitzen baitute. Espero dugu hemen nunbait. Bueno, hemen fijo. Hor nunbaitean. Estimado Razkin, gracias por su respuesta. Nos gustaría entregarlos a la siguiente dirección a las 4 de hoy. Gracias, Azuma. Esta dirección, Japón, Kioto... Gaina, soinu proi lauterritan deg, ez? Bai. Hau dana izen dugu instrumentuen kargatzen ez ibiltzeko. Dana planeaute zaban. Heldu da piano, sakan da. Pianoa jaude? Bai, Gu Kiotora iritsi gara. Eta teklatua Osakako aeroportura iritsi da behintzat. Ea kontzerturako garaiz iristen den. Dena nahi duzurekin, dena zure alboan, dena utxetik hasi egon ilunetan. Guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. You are music players as well? yeah. We are band member. What's your band's name? Hige Daruma. Hige Daruma. Yeah, Hige Daruma, it's meaning Hige meaning the mustache and the beard. Yeah. No, we have the own. Oste, ikusi alde uste, gure kartelaian jarri jezaude, ez? For your help! Bira honetan,
Kansai Music Conference musika industriaren nazioarteko konferentzian hartuko dugu parte. Konferentzia honen helburua musikarekin zubiak eraikitzea da. Eta Duan Elebi da honen zuzendaria. Joseba gure manaierra aritu da berarekin hizketan. So, Japan being the second largest music market in the world, I had a lot of musicians that were really like, I want to come to Japan, but they come to Japan, but they don't understand the market, anything about it. Mm-hmm. The musicians who you explain to them, oh, you can come to Japan, but you can't make money. And then they, goodbye. But you continued. So, hey, you guys are interested and open-minded. So that's a perfect combination for Japan. So yeah, it's all about coming and saying, hey, we like Japan. And believe me, saying we like Japan, very important. So I tried to teach Tom a few words in Japanese. So on stage, try to at least greet in Japanese and speak in Japanese, and they will appreciate the effort. So it's all about showing the effort. We like your culture, we appreciate your cultures, we respect your culture, so we want to try our best. And then play your music, and that's it. Yeah. Zeldiz motxoen gau, ze ordu erditxoko kontzertuat eskaini erdeu, talde asko ginen gaur estena aso gainean. Eta repaso ingot, esan berrituten gauzena. Gabon esateko, izango zen, konbanwa. Dantzan jartzeko jendia, porque bestela dantzan ez tala hasiko esan digu. Mina odote kudasai. Agur esateko edo urrena arte esateko, mata itzuka aimaso. Eskerrik asko esateko, arigato. Eta gero yoroshiku omen da jendia animatzeko zinmaz. Así que yoroshiku bota batzuk eta... We are Bulego from the Basque Country. The language you are listening now, you're hearing now, is the Basque language. It's our own language, which has like very ancient roots. We don't really know where does it come from, but it's the language in which we live in. So I hope you like this. You are listening to a quite a small piece of the world, but we have a lot to say. So hope we understand using music for that. Thank you so much. Zuli dira udaberriko argizpiak, Loiolako zeru gorriak, erdi bana idatziko ditugun historiak, bikuntara kezka guztiak, alberrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin, eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira, ze bueltan da, barruan dugu pasio sugarra, bueltan da, barruan dugu pasio sugarra, everybody dance, yeah! Bueltan da, barruan dugu pasio sugarra, bueltan da, barruan dugu pasio sugarra, bueltan da, barruan dugu pasio sugarra, bueltan da, barruan dugu pasio sugarra. Arigato. Bueltan da. Lehenengo lekzioa ikasita. Arigato esan arte, japoniarrek ez dute txalorik egiten. Aio! Lehenengo bolo bataieru egin da, eta zentza iso ona. Bueno, dantza pixke egin dugu bintzat, japonesak, asko ere ez, baina pixke bai. Eta horrengo beltokia, kobe. Atzoko eguna bukatu bezalaxe, hasi dugu gaurkoa. Instrumentuak hartu eta metroa eta trena hartuta gabiltza batetik bestera.
Lehen kontzertutik ateratako irakaspenarekin goaz kobera. Bertako Alkemia aretoan izango dugu gure bigarren kontzertua. Hasi naiz bapatean egan, hortzi mugaren bagalean egan. Kontzertua hasi aurretik, espero ez nuen gonbidatu bat izan dut. Soinu frogan geunden da, atera da derrepente bitxito txiki bat. Tomi bat iruditzea asko gustatzen rollito hau. Rollito tarantulero hau. It's safe if you want to see it. Yes, I want. And is it normal here to have... Not every day. You don't see it every day. Ze bitxoi! Puf! I'll put it over in the alleyway here. Maybe gero berriz hartu, no? Basia! Barrunezik berriz? Horre, hori hori nagoa, kojonatu. Bai. Toma jo gehiago ez. Bertako Jakobek izan dik, armarma oso ona hila eta ni behorregin atxo, porque itxetxe moskitu eta kukaratxa jan. Egin diau hartu jau, eta librela jau, baina ustat ona aldean edula etorri, eta etzea kontzertu nola hongan, porque Tomas iguel atzea birengo, kontzertu zue, hola. Joango ote da armi arma hori urrutira. Uste dut nahiko lan izango dudala gaurko kontzertuan kontzentratu eta publikoa irabazten. Bueno. Kontuz esan. Ez da erraza, ezagutzen ez gaituzten herrialde batean jendea erakartzea. Baina hori da, bira honetan gure buruari jarri diogun erronka. Kontzertua 8:00 izango da. Zortziak bat gutxi dira oraindik. 9 laurden gutxi hola zikok. Gordo hori estimatzei hau. Hori da. Ze... Zortzitan da. Uste dugu jende guztia dagoela kolan hor, eta... Ze hona oraindik ez da inor sartu, igual sarrerekin arazoren bat, edo mugiaren bat igual. Berrik jo zuen baten aurrean, baina guk superatu dezakegu hori 0 aurrean jotzen badugu. Bueno, itxura poliki hartzen nahi dau. Inda laurdena etxeon inorre. Da bain, bueno, jende pixki bat dau, así que a tope. Berde marroi zuri zure begiradetak batekin, zalantzak guztiak gurtzen zizkit, bapatean. Belarria goxo esan zenidan, munduak konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak era. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat, guretzat bakarrik ez da. So guys, thank you for joining us. It was really nice to see you like making the thing really nice. Thank you so much. Thank you. It was nice to see you here and thank you empty and you were really... Minutu bat lehenago, ez zegoen inor, segara 20 minutu berando, etorri gira kuadria pare bat, kriston emozionante izan da. Onpor atera eta horrelako erantzuna izatea, euskaraz ulertzen ez duen norbaitek horrela dantzatzea zura bestiak hori da azkenan gure bidea, ez? Eta gaur gertatu da. This is written in Euskera and you can translate it at home. Okay, I'll search it up. Thank you. Thank you so much. In Japan. Thank you so much. Ondo, atzo zuen jundaku zeion ja, oira, karaoke batea jungenan toki hartatik. Oaz izen kantu batzuk, eta... Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you.
By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that. Turraren ekuatorera iristen ari garen honetan, atzoko kontzertuaren emozioak borborka ditugu orain. Gaur atxeden eguna dugu. Japon eta japoniarrak geixiago ezagutzeko eguna. Realeko zehaz haue barrun, txapela. Egunon. Kaixo. Apa. Kaixo. Apa, zer munduz? Ongi, dozu. Bera, Yoshitsugu Yamamoto da. 3 urtez Euskal Herrian sukaldaritza ikasten aritu ondoren, egun Michelin izarra duen jatetxea du Osakan. Somos de restaurante Aralde, son de típico tipo de cocina vasca de Hondarribia. Típico cocina de Hondarribia, ¿has dicho? ¿Nos enseñas cómo es? Claro. Sí, sí. ¿El restaurante tiene una estrella Michelin? Sí, sí, sí. Wow. 5 años seguidos, sí. Siempre un toque de cocina vasca. Y los productos casi todo de japonés. Cuidar a buen producto Materia y tiene prima que saber a ese producto y echarla en fuego o la leña o en la sartén, o sea, al horno. O sea, coger buena materia prima y hacer lo más sencillo posible, tratar muy bien esa materia prima. Eso es. Nosotros en la música no nos sale siempre, pero intentamos hacer eso también. Escoger pocos acordes y una melodía, intentar Una muy buena melodía. lo mejor que se pueda Sí. y luego pensar muy bien las palabras, pero para que sea sencillo, para que llegue dentro. Con poca información, pero bien utilizada, al final llega más al corazón. Sí, sí. ¿Te gusta la música, si no, a ti? ¿Conoces algo de euskal música? Adiskide bapatzen. Adiskide babatzen, hortan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimenduzko bertsoen saldatzen zutena. Nu nago, zelaretan, urepeleko altzainan, mendiegaretan gora, horitzapen den gerora, etxetan joan nintzainan. ¡Muy bueno, Yoshi! ¡Qué crack! Hacemos una cosa, nosotros tocamos una canción y tú nos cocinas algo. ¿Te parece bien? Bien. Ok. Trato hecho. Bira jarri naiz bat-batean, lainoen formartean galdu du. Vamos a poner aquí. Jartzen dugun zamaten txikian izela, ohartuta nekeak bingo zaztuta aztu dut arazoak, guk elikatzen ditugu ta egan, hasi naiz bat-batean egan, hortzi mugaren magalean egan, hasi naiz bat-batean egan. Da edalontzi batean itxasoak sortzen, jaioak gara itotzen, ari garela sentitu arte maidazu segundu bat zuere. ¡Qué pinta, Yoshi! Esto hay que probarlo, ¿eh? Estamos ya que se nos cae la baba. Sí, sí. Muy bueno. Oneigin. Yo creo que ya solo por esto ha merecido el viaje de Japón, ¿eh? Ya te digo. ¡Buah! ¡Oh, espectáculo! Ay, Yoshi. Ahí estamos. Un blemble. Un blemble! Copa hori. Kopa hori! Shirri aska. Shirri aska! Altza kopa hori. Altza kopa hori! Zoragarria hasi dugu eguna, eta lagun ezin hobearekin gainera. Yoshik, hainbat leku erakutsiko dizkigula esan digu. Artean, Osakako lekurik ikusgarrienetako bat, Dotonbori. Jaki gozoak prestatzeaz aparte, zoratzeko moduko lekuetara ekarri gaitu Yoshik. Eta
ze leku hoberik gure musika zabaltzen jarraitzeko, ezta? Beste urtezu gabe, da nork esango zuen, iraiak 12 baten, ukituko ginela, eta gauzak nola diren, iaztu nuen, nola bartzen nauten, zure begi berdea. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia zure Espainen uretan. Zenbat aldatu dira, gauztak urte gutxitan, urrundu ginen eta ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, txik daude zugabe. Nork esango zuen, piztu genuen sutan, erko ginela, eta gauzak nola diren, iaztu nuen, nola? Gaizki kantatzen nahi nitzela, gain gaizki kantatzen nahi nitzenez, polizixe etorri da bialdu inau tokitik. Bueno, bintze toma dona indegu, ez? Kansai Music Conference antolatuta, nazioarteko beste talde batzuekin elkartuko gara gaur. Ea egiten ditugun harremanek, Japoniatik haratago, beste herrialde batzuetako ateak ere zabaltzen dizkiguten. Kansai Music Conferencea iritsi gara, eta akok prentsaburuak, jaialdiko prentsaburuak Tomasi elkarrezketa bat egiten nahi dio. Eta hortxe da. La primera pregunta es, ¿cómo es la historia de Bulego? ¿De Bulego? Bueno, pues Bulego es un grupo que nació hace 3 años. En el 2020 publicamos nuestra primera canción. Nosotros cantamos en euskera, euskera es nuestro idioma. Sí. Entonces pues hacemos giras con nuestra música y con nuestro idioma pues, a distintos sitios del mundo. El año pasado estuvimos en Finlandia. Y esta es la segunda experiencia que tenemos pues lejos de casa. He visto vuestro vídeo en YouTube, unas canciones en euskera. Es muy curioso. Muy interesante. ¿Y conocías el idioma euskera? No lo conocías. No. Bueno, pero gracias a la música pues has conocido. No sé si has visto imágenes de nuestro grupo, pero tocamos delante de mucha gente. Y es bonito para nosotros también salir tan lejos de casa donde nadie nos conoce y poder tocar pues para 10 personas, para 20 personas. Y yo creo que bueno, pues tenemos que intentar con Bulego pues llegar lo más lejos posible con nuestra cultura y con nuestro idioma y demostrar porque que es posible, ¿no? Cantando en euskera llegar a distintos sitios del mundo y que demostrar que tenemos una carta de presentación muy potente que cantando en otros idiomas pues no la tendríamos. Arigatou gozaimasu. ¿Cómo se dice gracias? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez dago gelditzeko astirik. Hainbat harreman berri egin ondoren, beste behin, instrumentuak soinean hartuta, bagoaz alde batetik bestera. Nekea dagoeneko igartzen hasia da. Oraindik ezin dugu furgoneta bat alokatu. Orduan, hiri handietan behintzat, horrela ibili beharko gara. Han hasten zaren bezala, ez? Dena, taldeak berak kudeatu behar du dena, orduan, hau da, berriz ere, hori, lurrera jaistea eta dena egitea. Areto oso ezberdinetan jotakoak gara, baina gaur lehen aldiz gure kontzertua hotel batean eskainiko dugu. Bueno, nahiko leku diferenti da. Pendrive disko horreixe sartu a playback. Pintxau. Yes.
What kind of music do you guys play? Pop music from Basque Country. Okay. Where are you from? The U.S.? U.S. What time do you play? 8. 8? Yes. Cool. Okay. We're gonna come and check you out. Okay, perfect. Thank you. Yeah. Bye. See you. See you later. Ba, hoxe, a primera vista, pixkete ematek leku guarro dala, bai, nik uste jendira azteko oso leku egokixe dala, porque azkenin, jendi etorriko ona traba bat hartzea, o lo que sea. Da hoxe horren komentatzen genuna, lokatzetan, baina ondo, guztua. Japonian daramagun, 6. eguna da gaurkoa. Emozio eta sentipen ederrak bizitzen ari gara, eta aspertzeko, bate astirik ez. Oso modu intentsoan bizitzen ari gara guztia, baina badira, erritmoa pixka bat jetxi, eta etxeko ez oroitzeko uneak ere. Nahi dene, macho. Hor, da, non dago Julia? Jarra. Eta zenbat urte dauzke Juliak? Earki izaten, Txalo, hoxe. Betxu. Hemen dana zaratie, publizidadie, anuntzixuk, egualdi ona. Bagu ondo, oin baldain nujo berdinaun, hotel baten. Eta jendi hongo, zerbeza materaten o kafi hartzen hoteleko rezepzixu da guan, jaxetzak jotzen. Mango pa. Bai, nik aizuek. Aio. Nire munduan gazgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babeskune. Hello, we are Bulego. We come from the Basque Country. We talk Basque language, which is, I'm talking to you because you're the only ones here, so it's going to be like kind of a private performance for you. Ilun dago naren, aurrolatu baten, indarra sentitzen dut barruan. Handitzen dabilen, zurrunbilo baten, abiadura bizia. Ta erori, zutitu, urtako eginak gara, ez eman atzori, korrekor berdin du, hau da momentua. Eta berri sartuko da iparretik, bizten nauen, aize bolada hori. Eta berri sartuko da iparretik, bizten nauen, aize bolada hori. So this was last year. You know, so you have it in English. So in case you want to see, there's only some things that we felt during because this is the name of the album is Gure Bizitzako Lehen Bira. That means the first tour of our lives. Oh, wow! So it was the first time we were playing in front of lots of people. Yeah. Well, congrats! Thank you very much. Thank you very much. Thank you so much. Pasau da, hemen eginela jotzen 3 pertsonantzako, eta hor, alboko gelan, da hola, kriston festie, eta josai okurri usakola, bai, guazen beste areto hortan, behintzet kantu bat jotzen uste aldiguen ikustea, 2 pertsonan aurrin jo berrin, 50 bato egon txu berrez, 50 aurrin jo kontziertua. 皆様、よろしいでしょうか。ブルーレゴ。ブレゴ。今回特別にですね、ブレゴ様がお越しいただきました。ありがとうございます。Beste urtezu gabe, ta nork esango zuen, iraiak 12 baten, aurkituko ginela, ta gauzak nola diren, ia ahaztu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdea.
zenbat oroitzen dudan Durangoko festetan Luzeko argia zure Espainia honetan Zenbat aldatu dira Gauzak urte gutxitan Urrundu ginen eta ezer ez da berdina Gure kantu gordinak Daude, gabe Ez dauke pintaik buleon kontzertu batea etorriko hiela. Bentsaia bagixe euskariez zer dan? I'm Japanese painter. Painter? Painter, Oh, yes. you have followed us? Yes. Okay, so maybe we can check and follow you back. Thank you. Josebaren ideiak eman ditu bere fruituak. Bi entzule gerturatu zaizkigu eman berri dugun kontzertutik. Japoniar artista bat eta bere lagun TikToker ezaguna. Johnny Man, for a while. Elkarren lanak partekatu ditugu eta bihar Koben emango dugun kontzertura gonbidatu. Hemen ez daukerarik galdu behar. Hauxe, Japoneko biharko imagen txikia. Betirako. Esperientzia hau betirako izango dela zalantzarik ez dugu. Bira honek gure barruan sekulako arrastoa utziko du. Guk bakarrik egiten dugun lehenengoa delako batetik eta kontzertu bakoitzetik ateratzen ari garen irakaspena ikaragarria delako bestetik. Garbi dugu, etorkizunean etorriko diren bira berrietarako sekulako oinarria izango dela. Azken kontzertua Kobeko Padoma aretoan eskainiko dugu. Ferminek eskauzian soinu mai bat eta, mai bat jarri zio bat. Soinu emobiletik ipintzot eta soinu mai bat daukat. Netza horrek ikuspunak egitu betetzen. Baixa, jende asko ez genuela dugu, eta azkenin kontaktu egiten egaitu. Pina jogore harra izan kontzertu viaje hau. Azkenin amarreun. Azkenin, geho bat jiran gatxoan ano Euskal Herrixen zaiz, egola. Kontzerture juteiz, geho oso berandu bueltatzaitu, etzea za hemen ordupi zauzkau. Alkarrein egotu da ondo etortzen ari. Ero nahi ehar nahi izatena jira hontan, dek Euskal Herrixei da Euskari buruzizketan egin da inok etzakian. Ero batek kantu, moi bile, dantzan, buen roi upartzeziok. Eta gaurko kontzerture hori, bostetik gora etortzeien da. Hori, boro biltzean. Josi itortzeko egin. Gaina, alabakin da zitoren, riurrekin da, gaur arrazaingo dugu. Horrela da. Ordu hor dira zeu gaut, jokoi hau. Kontzertua eman aurretik, Kobe pixka bat ezagutzeko tarte hartu dugu. Zerbait jan eta kontzerturako setlista prestatzen ari ginela ordea, sorpresa bat izan dugu. ブレゴのコンサートご覧ですか？ご覧になりますか？プロマはあそこでやら。 Hostia, zer moz, ondo? Ondo, eta Ondo, lanetik etorri eta... Lanetik? Bai, lanetik. So, Azkoitian bizi den japoniarra da. Euskal Herriko enpresa batean egiten du lan. Eta lana dela eta dago Japonian. Berarekin batera, beste bi euskaldun ere etorri dira. Apa, mutia, atzaldeo. Zuek askoitarrak, Bai, boni bai, hau ez baino. Koño, opuzai, latzu ez zertan izate lanin baina? Bai, batek gaitu lanin. Bai, nagoian gatxaurek eta zobe zemoz. Ondo, Ondo. Pixkena, hemen batea eta bestea kontzertu emaiez eta torri gozate ero kontzerture, osea? Bai, pasa, horta etorri gaitu gazi, Bueno. Hori guztien alde batetik, kontzertu ez diferenti zen berde bai ez. Hemen zuek jotzen. Euskera, porque nudean jotzen hau gaitu bat, Donostio festatan, etxeia zeda, 15.000 pertsona, 10.000 pertsona, una etorri atzo hotel baten jotzen da, bi pertsona pareja da, elkarrekin da, hola etzile da, kontzertu ikusten da, beha sentzat, hola? Zenbat urte damazki askoekin? Azkoitinia 8 urte, 9 urte. Bai, honitxan. Saitamakoa. Tokiotik iparraldea honda. Ikizitxe hau hitz batzu japonez ez hola? Bai, baitu. Konnichiwa. Konnichiwa, bai. Kaixo. Arigato. Bai. Arigato gozaimasu. Ondo, zora. Ondo hitzik. Bai, retu ya, perfecto. Proba, digo yo, papela, libro apuntando que va.
Ahí va. Ondo? Burego? Otra! Burete, ja, bai, ondo idazti du. Beno, biztan da zerbait ikasi dugula. Poza ematen du, onaino etorri eta herrikideak topatzeak. Etxean gauden sentipenarekin, bagoaz gure azken kontzertua ematera. Publikoa izango dugula behintzat, ziurtatuta daukagu orain honetan. Josi eta bere familia etorri dira. Baina sorpresak ez dira hemen amaitu. Atzo hotelean ezagutu genuen artista, kontzertura gerturatu da. Opari eta guzti. Hau bai ez genuela espero. Bitu zekarri zukeni. Ole! Bitu. Bulego, congratulations on Japan tour. On show Mayumi. No, guai. Lodek artistia, kuadru eta jezikuna. Kobe, it's been a pleasure to be playing for you here. This is our last gig in Japan for this year. We hope to come back soon. It's been a pleasure to know you. It's been a pleasure to be here. Yoshi, arigato. Thank you so much. Eskerrik asko etorri zatenai. Hope to see you soon. We are Bulego from the Basque Country. For you, Kobe, thank you. Itzuli dira udaberriko argizpiak, Loiolako zeru gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak, pikutarak kezka guztiak, alperrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin, eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da barruan dugun pasio sugarra, bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Zer zaren marzuzenetik kanpo amesten duzunean, zer zaren irribarrez. Come here, come together, everyone to the floor. Eskutik dagoazen amets berriak idatz to the floor. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da barruan dugu pasio sugarra, bueltan da barruan dugu pasio sugarra. Everybody, bueltan da barruan dugu pasio sugarra. Barruan dugu pasio sugarra, bueltan da barruan dugu pasio sugarra. Esan beharko nizun belarrira, guazen bio kafean zokira, faltan botatzen dituen zure dantzak eta aske, guztoko dunerara aske, zutakizun bezala aske. Bingo! Hemen zaudete edoe! Elkarrekin egingo dugu, eta gaur, ahaztezina izango den gau bat hasi berri da! Elkarrekin gaude honetan, bi honetan, Kafe antzokixe bezalako areto baten bukatzie eta gaina guztiz beteta sarreranak agortute dukitzie, hori guretzat privilegioa da, premisoa da. Bilbo denak salto! Japonen bizi zendunan ikustet realidadeekin olako lotura interesgarri bat izen dela guretzako. Oso bira positibo izendek, nire ustez. Ordu asko pasautxo batea eta grupue geixo batu gaitu. Hankak lurrin jarri, jende gutxin aurrien jo, zailtasunen aurrine, hoxen aurrin nola funtzionau izen deun ikustia.
Utzetik gaztie bezala, ez? Herrialde baten inok ez gaituna ezautzen, gure hizkuntzire ezautze ez debena. Azkenin nola Euskal Herri etortzezanin, askoz gexo baloratzea dituzulako gauze danak, ez? Eta zesanik ez, jendie kantuanak kantatzen entzutia. Erantzun hori jasotzea kristona izan da, ze gure nahia euskal musikarekin kanpora ateratzea da, eta gu ikusi dugu euskal musikarekin kanpora ateratzeak erantzuna daukala. Sarritan galdetzen digute, ea zergatik egiten dugun euskaraz, ea zergatik euskara hutsean. Eta berezia izan da, ze Japoneraino joan gara eta konturatu gara, ze altxor dugun gure ahotan. Izan ere Japoniarren aurrean euskara aipatutakoan denak txundituta gelditzen ziren. Eskerrak ematen zizkiguten gure euskararen alde egiteagatik. Beraz, segi gozatzen euskararekin daukagun altxorra. Ze ondo gauden, esan zenun goizalde baten, presarik gabe bizi ginen, udara luze hartan. Aldrebe xamarra naiz batzutan, oraindik urduri jartzen naiz begitara zuzen, begiratzean egia esan, aspaldian bare dago dena, urteak pasa diren arren, hau betirako da, eta bakarrik pasa. Gure izarra, eta bakarrik bazaude, begiratu gora, entxe aurkituko dituzu, betirako. Zara